Bai, alaxe da, eta serie edo film hori aipatzen genizuen, Don't Look Up, eta ze puntutaraino iritsi daiteken, ez dakit, idiotakeria, ez? Pixka bat gizakiaren puntu inozo hori, surrealista ze puntutaraino hel daiteken, baina tira, hor aletxo bat jarriaz, pentsatu beharko dugu, turra behin pasata, edota San Ferminetako txupinazoa jaurteta, edota Jaurlaritza berriz osatzeko hauteskundeak behin pasata gertatuko den hori guztia. Zergatik aipatzen dudan hau, bai, hauteskundeak berriz ere, kanpaina eternoa ote da geurea, bizirik aterako ote gara, inork izango ote du botoa emateko gogorik paso honetan, aplikazio bidez bozkatuko dugu laster, 2000 artean argitzeke eta geure hauteskundetako frikiari zuzenean jaurteko didan galdera da, ze demontre gertatuko ote den Maider Gipuzkoan, Gasteizen, Durangon, Galdakaon, ez dakit zer gertatuko da Euskal erakunde, Hego Euskal Herriko erakunde eraberritu hauekin. Posible alda, gerra garaian etxai izandakoekin, batzea Eusko Alderdi Jeltzalea, hau nola uler daiteke, ze demontre da. Politika ere don't look up bilakatuko zaigu. Ulertu daiteke besteak beste, aste baldin magera sinisten EAJ eskuina dela. Hori baita, azkeneko beti ez, pentsatzen dut, egondan falazia bat EAJ sozial-kristaua edo kristau demokrata zat hartzea, eta kristaua den enean badauzka balore horiek beti ere karitatean oinarrituta ez elkarlanean, esan nahi dut. Baina eskuina izaten segitzen du finean eta berdin zaio. Eta gainera EAJ ez da jokatzen berriz ere nik uste beretzat Gipuzkoa adibidez plaza importantea dela EAJ-rentzat. Ikusteko dago hone guztiak zer egin edukiko duen lehendakaritzako hauteskundetan datorren urteko maiatzan pentsatzen dut. Baina, argi adierazizun uste Aitor Esteban izan zela, beraien lehentasunezko bazkidea PSOE dela Madrilen, baina Vox sartzen ezan bada PPrekin gobernuan, eta onartuko balu PPek PNV jartzen dizkion edo EAJ jartzen dizkion eskakizunak, elukela arazorik edukiko PPrekin gobernua osatzen Madrilen ere ez. Eta horrek esan nahi du, azkenean EAJ ohituta dagoela transferentzien edo kromojola horretan nolabait Euskal Herritarrok, Euskal Autonomia Erkidegoko herritarrok nolabait pozik mantentzen, Gernikako estatutuaren transferentzien ipuina, ezakit, kasi 50 urtetan existitzen segituko du ez, baina hori nolabait bukatu zaionean edo beste aktore bat sartu zaionean Madrilen ere eragiteko gai dena, kasu honetan EH Bildu dana, rekuperatu nahi du garrantzia eukitzearen hegemonia hori edo Euskal Lurraldei ona ekarriko diona izatearen hegemonia hori. Orduan, horren kostura berdin zaio Madrilen PPrekin ere akordioa osatzea. Naiz eta esan duten, eta ikusi da ez, PSE eta Madrilen PSOE izango dela beraien lehentasunezko bazkidea, baina niri egia esan ez zaitain arraroa iruditzen PPren eskutik ematea aldaketa hori. Niri ez batera harrigarria iruditzen EAJak PPrekin negoziatzea eta akordiotara iristea, behin eta berriz egin duelako ez litzake zerbait berria. Ez da gerra zibilatik onera ez du inoiz ez, Espainiar eskubiarekin negoziatuta ez. Euren egunerokoan erabat eman dira, horrelako akordiak, ez zait bat ere, ez litzake bate harrituko litzakena izango litzake, bozka eman diotenak ez etxituak edo sentitzea esatea, ostra, ez da hau guk eskatzen genuen, guk bozka eman genizuenean, ez genuen inondik inora holakori espero. Hori nola justifikatuko duten, hori nola jantziko duten, lehenko astean esaten nuen, egonkortasuna santu bihurtu dute, gari batean zen, bakea, demokrazia, ez da izan, egonkortasuna, erakundeen egonkortasuna, berez, erakundeen egonkortasuna zerbait oso seinale txarra izan daitekenean. Aldatu behar da, aldatu egin behar da. Ez dezuela aldatu nahi, esan zergatik ez dezuen aldaketa hori onartzen eta garbi hitz egin.
EAJak hori egitea zilegi da? Bai, beti egin du eta ez dio suposatu horrelako kosterik. Oraingoan bere bozka emaleak ulertuko dute, benetan ondo ulertu dute zergatik galdetu dituzten azken hauteskundeetan 80.000 bozka, nondik joan zaizkien 80.000 bozkak? Esan zuten, entzun egin dugu herritarren hitza eta horren arabera jokatuko dute. Eta iruditzen zait entzun bai, baina ulertu ez dutela ulertu. Ez dakit hizkuntza berean ari diren. Bai, edo kontu negazionista ere izan daitekeela, ezta? Gipuzkoan esate baterako datuak pisua badute, ez? Ustez, mugimendu edo historia jeltzalearekin bat egin duen komunitateak nolabait goia jo du, hau ez da txiste bat, eta 15.000 botoko alde hori, ezta? Maialen Iriartek ateratakoa Aider Mendozari. Horrek mezu argi bat igortzen dio eta atzera bueltarik ez duen ziurrenik, eta horri uko egiteak gainera joera hori oraindik ere gehiago areagotu dezake, beraz, akaso aldaketaren aurrean ezakit, kontu negazionista eta kanpaina nahiko trampista ere izan da, ez? Bi zentzuetan, Trumpenez eskuin muturreko zera hori eta pixka bat joko zikinaren puntu hori. Akaso izan da, nolaiteko atarikoa antesala bat datozen hauteskundek zenolako kutsua izan dezaketen, ze ez dakit, beldur puntu ere eman dezakete, politika gintzan sartzen den edonork, bere izana, jokoan ere izan dezakelako ez, gardenez jokatzeagatik, baizik eta jaso ditzaken erasoengatik, birritan pentsatzeko kontua bada. Bai, nik esaten dut beti herritarrok bozkatzen dugula emozioekin. Ez gerala bestela ez litzakelako ulertuko Madriden Ayuso gehiengo oso bat lortzea, ez? Osea, hain gaizki kudeatu eta gehiengo osoa, ez dago justifikatzerik. Emozioa mugitze dituzte. Eta ez dakit EAJ seguruna berriz ere gai izango da, herri honetan behin eta berriz erakutsi du, jendea erakartzeko gaitasuna eta behar bada berriz ere egingo du, baina ez da hori, orain daukan momentua, eta uste dut ez duela bere reakzioa ari dela beldurretik egiten eta ez buru hotzarekin jokatzen, hau da dagoena, guazen gauzak ondo egitera, urrengorako oinarria jartzera. Uste dut egin duela aurrera pauso bat beldurretik, eta ez dut uste asmatzen ari denik, baina, bueno. Eta horra aipatzekoa da gainera, Bizkaian bertan, egoera aldatzeak nolabaiteko lagin garrantzitsua uzten digula, ezta? Ze, akaso Gipuzkoan beste motatako oreka edo orkakotasun bat egon daiteke, konpetizioa agerikoa, Bizkaikoa izan da, historikoki lurralde jeltzalea, eta ez dakit ba, ze gertatuko den. Edo nola ere, ertzaintzaren auzia, turrarena, baina hezkuntza legea, osakidetza, badaude gehiagore izan daitezken auzi estrategikoak eta ez dakit nola ikusten duzuen, nola etorreko diren, zeia da beldurretik jokatzeak ere badituela ondorio batzuk. Ez dakite kudeaketan, gestioan Urkulluk zer izango duen buruan, berriz ere aurkeztuko duen bere burua, zeia da. Berriz ere hauteskundeak etorrita, logikoenare izango litzateke ez, berriz ere ganbera guztiak berrituko baditugu, berritu dezagun baita Gasteizkoa ere. Bueno, berez, teorian ez da asko gelditzen ere, datorren urteko uztailean izan berko liratezke eta maiatz handia Europakoak beraz pentsatzekoa da biak batera izango diala, hau da urte bete edo, geratzen dela asko jota Eusko Legebiltzar berria hautatzeko. Hala ere uste dut EAJak baukala egiturazko, edo konturatu dela egiturazko arazo bat daukala, diskurtsoan, ezakit ikusi beharko dituzte metadatuak, baina nork ematen duen botoa errezago EAJari, nork beste alderdi batzuk hobesten ditun, uste dut hor kanpaina hauteskunden ostean eman dituzten titular utxal edo arrokeriazko ieteatik aratago ni sinistuta nago EAJ urte askotako alderdi bat dela, seguraski baliabide asko dituen alderdi bat dela eta baten bat naiz eta publikoan esaten ez duten baten bat egongo dela barruan pentsatzen hau nola gertatu den eta gero kudeaketaren asuntoa hori Gipuzkoan, Donostian edo 2011an EH Bildu gobernatzera iritsi izan hainbat tokitan dakiten bezala, kudeatzen duenari gertatzen zaio, ez? Eta batzuetan hankasartzen zu eta beste batzuetan ez. Gertatzen dena da, orain arte uste zala edo saltzen zala
EAJ zela gestore honena eta berari ez zitzaizkiola gertatzen halako hankasartzeak edo bintzat bera lemazain zen bitartean ondo zijoala kontua. Baina, aipatu dituzun hainbat arrazoiengatik agerian gelditu da desgaste hori ere EAJara iritsi dela, ez? Kudeatzaile onaren mitoa pixkanaka hausten ari dela. Orduan, hor abagune berri bat ireki da, ikusiko dugu zenbat eragiten dion PPrekin alkatetza batzuk lortzea, ikusiko dugu nola eragiten dion horrek ere Espainiako hauteskundeetan eta EAJ gai den bere gainbehera frenatzeko legebiltzarreko hauteskundeak, baino lehen zen ikusteet bere lehentasunetako bat orain hori izango dela. Hemen ikerketa kazetaritza gehiago beharko genuke eta horretarako baliabide gehiago, baina baliabideak nondik datozen ikusita, beste nomaitetik akaso etorri beharko. Tira, guzti honekin zer aitatu nahi nuen. Trumpi buruz ari garenean, Twitterren jabean orden ze korporazio mota, ze nolako enpresa mota aritzen diren, ze konsultaria, aholkularitza. Hau guztia Sabine etxean bakarrik hitz egingo ote dute, ala bestelako eskuhartzerik izango ote da. Jakina baita, gaur egun homologatutako alderdiek baituzela, baliabide ezberdinak eta akaso horretan ere gehiago jakitea ere izango litzateke pista iturri. Tira, aizue, hauteskunde kontuak nolabait gaurkoz behintzat finikitatzearen ze honek segituko gaitu, aipatzen genuen ez da, espeziala izterrea agortzekoa dela, tira, nik uste dut hauteskunde kanpaina batean desagertuko dela giza espeziea, kiniela, bota, mesedez, ze demontra gertatuko da, Gipuzkoan, esaten dute, oraindik ere pixka bat olako zera dagoelako, Pepe onartuko aldute gobernuan Podemosek alde egingo ote du, eta Aider Mendoza azkenik atera, ze demontra gertatuko Hondarribiako alardean, miren, eta txupinazoaz haratago, Asiron alkate, bintzate lehen kolpe batean, txibite ze joko da biltira. Bota lerroboru batzuk, hemen erantzunak behar ditugu, mesez, erantzun batzuk, zerbait zehatza. Tamalez, Nafarroari gobernuari dagokionez erabakiak beti Madriden hartu dira. Eta oraingoan ere badirudi Madriden hartuko direla. Eta ez dutela ulertu Nafarrek nahiagoko lutekela Asiron alkate izatea. Madriden hartzen dira erabakiak oraingoan tamalez alartuko dira, beraz txupinazoan ikusteko zein egongo dan balkoian, ez dut uste Asiron izango denek. Asiron ez, baina igual Koldo Martinez bai, eta geroa bai ez da... Desagertuko. Eta geroa bai ez da zerbait inbentzio bat, geroa baien EAJ badago, eta beraz, nik uste dut orain Koldo Martinezen figuraren kromo horrekin, zerbait egongo dela jokatzeko ere Euskal Autonomia erkidegoan, orduan nire apostua da, azken unera arte benetan itxaron beharko dugula. Ezagolako igual dena uste duguna bezain garbi. Edo, akaso formula berri bat izango dugu laster, ze hauteskundeen hausnarketa egun horretan Twitter sare sozialan jarri baitzuen arrazkia Koldo Martinezek Asiron besarkatuta izango ote zen hori zerbaiten isla, garbi dagoena da, 27 zinegotzietatik 3 soilik atera dituen hautagaia baldin bada alkate edo zein gauza ikus dezakegula. Ez zaizu iruditzen hauteskunde kanpainan nolabaiteko dokumentu bat edo zerbait izenpetu beharko luketela? Ni atera ezkero, prest naiz, honekin eta honekin. Honi ez diot alkatetzarik kenduko, eta honi berriz babesa emango diot baldintza hauetan. Hori posible da? Ni seguru nago hori beraiek etxe barruetan egiten dutela. Beste gauza da publiko dan eta gero aldatzen ez du, baina hotzean zeinekin akordatuko dezun hori... Baina bozka ematen duenak baldaki hori. Ez, baina bozka kanpainan hori alda iristen den mezua. Bigarren itzuliak, akaso? Baliteke formula izatean eri zaizkit gustatzen, bigarren itzulia daukaten herrialdeek eta horrela beti txikiak galtzen ateratzen dira. Horietan ordezkaritzarik gabe gelditzen direlako txikiak, nahi ez zaizkit gustatzen, ez dakit zein den formula. Herritarrek jakin beharko genuke alderdien marra gorriak non dauden. Eta alderdien marra gorriak normalean ez daude alderdien erabaki guneetan, gorago daude. Konpainia handiek eta hartze dituzte erabaki handiak. Eta batzuek konpainia handien gustoko ez dira. Beraz, ni tamalez uste dut gehiena ja ebakia eta prestatuta dagoela.